Nazioarteko emakumearen eguna dela eta hainbat ekitaldi izan ziren igandean Donostian. Lilatoi lasterketa izan zen besteak beste horietako ekimen bat. Duela 20 urtetik antolatzen dute lasterketa eta marka guztiak hautsi ditu aurten. Izan ere, 1300 korrikalari bildu ditu. Festa giroa zen nagusi Alderdi Eder inguruan Lilatoia hasi baino lehenago. Parte hartzaileak beroketak egiten ari ziren musika ozenaren erritmora eta pixkanaka jende ugari bildutzen udaletxe aurrean. Nik 5 urte darut korritzen Lilatoi, eta ni azetorten dizen kirik-hiru. Eta hau dala eta ez dala hasi ginen entrenamentu gehitzen, eta igezia Bruselasa ginen 20 kilometro eitzen. Eta urtene gautu guztien duteko. Oso animalte ondo pasetu dugu. Alberrak neske meditaldeko gara. Mugarrena igual talde gisa, beste batzuk ibili gara libre moden, baina... Beste batzu da 7garrena, nire da 7garren urtea, korrika egiten gara. Baina veteranoa erabat. Atzo jaian ibili jai bat egon zan hemen Donostialdien, eta atzo ibili ziren jaian, baina formal. Kogako liartu, baina eta guztiz be bukatuko gu, hori izki. Gure kasaka, guztia go taldekuek. Hazi, buka eta ondo pasatzea, gero paskaltzea, celebratzeko erabada guretzako. Urten lehenengo ez da, natorrena, eta lagumaten mitxartez, hoixez, lagumaten animau ninu, eta ondo paseta, da disfruteta, zelako asuntu da, edo, ia, ze... Hamaiketan atera ziren 1300 emakumeak Alderdi Ederretik. Orduantxe eman zioten hasiera 5 kilometroko ibilbideari. Hogei minutu baino gutxiago behar izan zituen Nerea Milibia Zizurkildarrak helmugara heltzeko. Ura izan zen bizkorrena eta haren atzetik iritsi ziren gainontzekoak. Batzuk ezinean, beste batzuk erraztasunez, baina guztiak pozik. Gustora ino, etorri naiz apurtxoa flojita, angina gila ibilinez, eta ondo. Bueno, beti behibiltzen gara beste karrera batzita, baina gu berezizia da. Hemen ez dugu kompetizioa. Politia da horreatik, ez dugu kompetizioa. Primeran urtetik urtera hobeto, gero eta emakume gehiago elkartzen geha, oso giro polita dago. Eta egia esan, diskriminazio positiboaren alde nagonen, mundial, errepiketzen goa subotan datorren urtean. Ez dago gorra, erresa. Reivindikatiboa da gaina, horregatik indar pixka bat atera eta aire. Bukaeran egin zuten sari banaketa. Lasterketako lehenengo 3 saritzeaz gain, beste sari batzuk ere banatu zituzten. Aurten, lehen aldiz, hitza saria eman zioten aurreneko donostiarrari. Horrez gain, junior eta veterano kategoriatan ere sariak banatu zituen, Izaskun Moiua emakundeko zuzendariak. Euskal Herriko emakumei gaur zorionak eta emakumeen eskubideen alde eta emakumeen askatasuna eta bizitzaren alde. Zorionak guztioi. Baina Lilatoia ez zen eguneko ekimen bakarra izan. Martxoaren 8 bezalaxe, manifestazioan 100 lagun atera ziren kalera, emakumeen aldeko eskubide berdintasuna aldarrikatzeko.